Loretxo! Ai, Martina, ize ilusioa. Ai, baja, eta kizuzen bapazaitzean patatzeko. Gure azkeneko urteetan, tristok jende mugimendua gondula. Apuntatu da jende bila bat, eta bueno, gozo pila bat egite dituzte. Kroketak eta guzti gandetan, baja da pasana bat, eta jendea zuloren iguatu eta... Ja, zer, eta etorriga! Ai, markatu. Txatxan! Baina ze, ja! Bai, ja! Bat, eta iru! Venga, martxa, Lore, Eta eskezu moztero songionak! Jesus pausu hontan, 2020an inauguratuko deu. Ze, xo! Ai, bila! Piku berrion! Piku berrion! Piku berri geurea Iruzu mozka txokoak indar berria Piku berri